Txupa beltza. Karmele Jaiok idatzita eta irakurrita. Raul arropa dendetako poltzekin agertu da etxean, iluntzean. Martak ezin du sinistu. Arropa erostera joan zara? Zu bakarrik? Emaztearen ahotsaren trufa doinua hartuta, Raulek ez dio erantzun. Burua mugitu du goiti bera besterik ez, eta aurrera egin du pasillotik. Aber, Martak logelaraino jarraitu dio senarrari, jakin minez, eta marrazki bizidunak ikusten zegoen Unaik atzetik segitu die. Hortozik, pijama jantzita. Egoitz bere gelan dago, atea itxita, ordenagailuaren aurrean ziurrenez. Raulek Martarekin batera erosi izan ditu beti arropak, beherapenetan gehienetan, eta batzuetan Martak erosi dizkio, berak joan beharrik gabe, Egoitz eta Unairi erosten dizkien bezala. Sekula ez da joan bakarrik. Ez da baina azken urtean Rauli igarri dion aldaketa bakarra. Etxe eta auzo berria bizi direnetik, bere buruari ezoiko atentzioa eskaintzen hasi da. Bere janskerari, orrazkerari, ikasle garaian erabiltzen zuen zilarrezko uztai txikia jarri du ezkerreko belarrian, eta aspaldian, ilea apaindegira joan gabe, adatz modukoa hasi zaio atzealdean, nobioak zirenean zuenaren antzekoa. Raulek poltsak ohe gainean utzi eta berehala Marta hauetan arakatzen hasi da. Bi kamiseta eta bi praka erosi ditut, hain harrigarri alda, galdetu dio Raulek, haserre. Baina nola erosi duzu S? Zu gutxienez M behar duzu. Martak kamiseta balzabaldu eta bazterretatik tenka egin dio. Eta letra horiek paparrean, honek nerabentzako arropa ematen du Raul, baina zer osketa egin duzu. Nahikoa da Marta, utz nazazu bakean. Une batez, senarrarekin ala seme nerabearekin hitz egiten ari ote den zalantza izan du Martak. Zenbat aldiz entzun duen Egoitzen ahotsean utz nazazu bakean esaldia. Nahiko burua uste eman die azken 2 urteetan Egoitzek, bereziki etxe aldatu aurretik, aldaketaren kontra izan baitzen lehen unetik, ez baitzuen auzoko lagunengandik urrundu nahi. 1000 aldiz azaldu diote aitak etxean estudioa jartzeko gela bat gehiago behar zutela. Raul argazkilaria da, eta lan egiten zuen egunkaria itzi zutenetik bere kontura ari da, freelance moduan. Egoitzek 17 urte ditu eta bere anai gazteak Unaik 5. Marta naskatuta dago betiko komentarioarekin. Zelako alde handia, ez da? Denek begiratzen diote Unairi deskuidu bat balitz bezala. Hain justu, Egoitz jaioberriari begiratzen zioten moduan, 23 urterekin izan baitzuen, eta errukiz begiratzen baitzieten orduan ere hain gazte gurasu bihurtuta ikustean. Dudabarik, deskuiduek markatu dute Raul eta Martaren familia planifikazioa. Honek eragina izan du lagunekin izan duten harremanetan. Martak eta Raulek bizitza sozial eskasa dute. Egoitz izan zutenean, kuadrilakoek ez zuten oraindik umerik eta poliki haiengandik urrundu ziren. Egoitz hasi eta laguntxoekin geratzen hasi zenean, askatasun pixka bat izango zutela pentsatu zuten, eta aurreko bizitza eta lagunak errekuperatu ahal izango zituztela, baina Marta ordun geratu zen berriz, eta berriz bueltatu ziren haien bizitzara fardelak, pure orbanak, zabuak eta txirristak, eta larunbat arratzaldetan 8etarako etxera itzultzea. Baina Unaik 5 urte bete eta etxe aldatzearekin batera leiho bat ireki da antza Raulentzat. Etxe barrura ez ezik, kanpoko bizitzari begiratzeko aukera ematen diona. Eta Raulek berreskuratu duen bizi gogoa ikusita, Marta atzean gelditzeko arriskuaz ohartzen hasi da. Senarraren gazte sentitzeko saiakera bakoitzari barre egiten dio berak, ozen gainera, argi gera dadin bera ez dagoela kezkatuta. Argi gera dadin gazte bihurtzeko saiakera patetikoa iruditzen zaiola. Baina barrearen azpian Raulek egun batean fosil bati legez begiratuko dion beldurra eskutatzen da. Sentipen hau barruan izan du azken urtean, baina ez dio izen eta bizenik ipini bere lagun Silbiarekin ostegunero bezala kafea hartzera geratu den arte. Adi Marta, ohartarazi dio Silbiak, begiak zabal-zabalik. Nire senarra ere horrela hasi zen. Raulen transformazioaz aritu zaionean, Silbiak kontatu dio bere senarra paparra depilatzen hasi zela, eta handik urte batera nerabe moderno baten moduan jantzita agertu zitzaiola dibortzioa eskatuz. Azkenean mesedea egin ziola ere esan dio Silbiak, hari esker emakumeak gustatzen zaizkiola deskubritu baitzuen,
eta ordutik bera baino 15 urte gazteagoa den neska batekin bizi baita, baina bere kasuan zernarra mantendu nahi badu, adi egoteko ohartarazi dio. Silviaren hitzek aspaldian buruan zuen puzzlea osatu dute, eta mamuak ikusi ditu edonon. Berak farmazian duen ordutegiagatik oso gutxitan joaten da Unairen bila eskolara, eta ordu gutxi egiten ditu Raulekin konparatuta umearekin parkean. Eta eskolako irteeran eta baita parkean ere, ia gehienak amak dira, eta denak bere senarra baino gazteagoak. Ama gazte ederren bat ezagututa sortu ote zaio senarrari, gazte itxura berreskuratzeko behar hori. Kosta egiten zaie, esan dio Silviak. Konturatzea diot, zahartu direla onartzea. Eta neska gazteak bilatzen dituzte horrekin gaztetuko balira bezala. Gaztetan entzuten zuen musika entzuten hasi da berriz, ezta? Bai. Eta oraindik orduko musika urratzailea dela uste dute. Nire senarrak azken hilabeteetan pena ematen zuen, Zer eta Scorpions entzuten. Ezer zaharragorik, Still Loving You eta guzti hori bakizu. Ez, Rauli ez zaio inoiz jebia gustatu, baina God Save the Queen politonoa jarri dio mugikorrari. Ez dira konturatzen gaur Sex Pistols dentistaren itxaron gelan jarri dezaketela lasai. Guretzat, gurasoek entzuten zuten Maria Dolores Pradera bezalakoa da Sex Pistols gaurko gazteentzat. Klasiko bat. Adin batera helduta gizon guztiak patetikoak bihurtzen direla ziurtatu dio Silviak, kafetigitik presaka irten baino lehen. Bere nobia kanpusean zain zeukan. Umea lokartu ondoren afaltzera ezeri dira sukaldean Marta eta Raul. Egoitz bere gelan dago, ogitarteko bat eraman du bertan afaltzeko. Dekiurek Bilbon jotzen du, Bebeka Laifen, esan dio Raulek, gazta zati bat mosten dagoela. Bai, eta, galdetu dio Martak. Zergatik ez goaz? Gu? Kontzertura? Bai, garai batean bezala, noiztik ez gara kontzertu batera joan. Laguna genituenetik? Erantzun dio Martak ironiaz, jogurraren azken aztarnak jan bitartean. Ez dugu inor behar. Eta Unai, zure amaren etxean utzi dezakegu. Barre egiten dio, baina barruan zauritxo bat sentitzen du senarra inbesteko gogoz ikustean. Parkean, bera baino gazteagoak diren emakumez inguratuta egon eta gero, etxera heltzean, berari botika zaharretan dauden pitxarren antza hartuko ziola pentsatu du. Agian berak ere arropa berriak erosi beharko lituzke, edo orrazkera aldatu gazteago sentitzeko, erakargarriago egoteko, beti baitarama ilea mototz batean bilduta, erosotasunaren mesedetan. Agian ez da ideia txarra kontzertu horretara joatea. Agian bataio moduko bat izango da, bere garaian guztiz disfrutatu ezin izan zuten gazte bizimodua berreskuratzeko. Larun bat goizean neguko arropa gorde eta udakoak ateratzen aritu denean, ohe gainean zabalduta utzitako arropei begira geratu da une batez. Eta minutu batzuen ondoren, bere amak jantziko lituzkeen arropak direla ebatzi du. Argi dago, berak ere berritzea behar du, kanpotik eta barrutik. Lagunduko aldidazu ganbarara, galdetu dio Rauli, arropaz bete dituen 2 boltsa erraldoiei begira. Ganbaran, neguko arropantzako lekua egiten ari dela, Martak maleta zahar bat atera du. Zerbait egin beharko dugu arropa zahar guzti hauekin esan du, maleta barruan dauden aspaldiko jantziei begira. Hori nire txupalda, begiak piztu zaizkio Rauli. Maletan dauden arropen artean, larruzko jaka beltz bat atera du, kremailera ugarikoa, rocker itxurakoa. Ez duzu hori jarri nahiko ez da? Londresetik ekarri zidaten joder nire txupa, galduta nuela uste nuen. Marta, Raul eta 3. pertsona baten lekua hartzen duen larruzko jaka igogailuan doaz, ganbaratik 6. pixurako bidean. Eta Marta doministikuka ari da, hautsak alergia ematen baitio. Maleta ere hartu du, etxean errebizatzeko asmoz, baina alergiak jota ez da arropa ateratzen ausartu eta balkoian utzi du. Ikusi du baina, garai batean erabiltzen zituen larruzko prakak daudela barruan, eta une batez bere burua imaginatu du prakaiek jantzita, dantzan, Dekiureren kontzertuaz gozatzen. Etxera sartu eta berehala probatu nahi izan du Raulek jaka, baina Martak ez dio utzi. Jaka egun batzuetan balkoian aireztatzen jarri beharko dutela esan dio, duen hautz eta ganbara atzak entzeko. Kostatu zaio Raul konbentzitzea, baina azkenean han geratu da jaka, pertsa batean eskegita, balkoiaren erdian, arropak zikatzeko sokatik zintzilik. Egoitz kalera irten da,
Norbaitek mezua bidali dio mugikorrera eta ezer esan gabe joan da. 11:00 hemen, egin dio oihu Martak atea itxi aurretik. Naiz eta azken hilabetean ezarritako ordua baino lehenago etortzen hasi den. Neskaren bat ezagutu duen susmoa du Martak, eta egoitzek baino goizago bueltatu beharko duela neskak etxera, ez du beste arrazoi posiblerik aurkitzen. Egoitzen gelara sartu eta lurrean dauden arropak jasotzen hasi da. Praka bakeroetan orban handia duela konturatuta garbigailura eraman ditu. Sartu baino lehen, poltsikoetan zerbait dagoen begiratu du, eta halako batean harritxo bat atera du, bolatxo bat, hasixari begira azperen egin eta Raulen gana joan da. Ordenagailuaren aurrean dago, BBK Liveko webguneari begira. Raul, Radiohead ere badator bakizu, esan dio ordenagailutik bista altxatu gabe. Raul begira, eskua luzatu du, eta hasixa erakutsi dio. Marta, non lortu duzu hori? Noiz hasi zara erretzen berriz? Ez esan tontakeriarik, zure semearen poltsikoan aurkitu dut. Aber? Raulek esku artean hartu du film gardenez bilduta dagoen haxix zatia eta usaintzen hasi da. Arrautza da, Marokoko karamelu bat. Zer egingo dugu? Raul pentsakor gelditu da haxix zatiari begira. Erretzeko paperik baldugu? Ordu erdi beranduago etxeko balkoian daude Raul eta Marta. Semeari aurkitutako haxixarekin egindako kanutoa erretzen. Ezin dut sinistu hau egiten ari garenik, esan dio Martak Rauli, honek eskaintzen dion kanutoa eskuan hartu aurretik. Benga Marta, nahikoa da, erre azkar, egoitza agertu aurretik, baina agian nahiago duzu egoitz datorrean sofan ezertzeko eskatu eta hitz egin behar dugu esatea? Ez mesedez, ba erre orduan. Martak zupada sakon bat eman dio kanutoari. Segundo batzuk itxaron ditu eta beste atxiki bat eman dio, Rauli berriz pasatu aurretik. Zenbat urte burmuinean halako ukabilkada sentitu gabe. Hitzik gabe geratu da, eta bere aurrean eskegita dagoen Raulen jaka beltzari begiratu dio. Jaka hori jantzita zuela ezagutu zuen Raul. Beti eramate zuen jaka itxita, armarri bat balitz bezala. Tipo gogorra zen Raul. Kontzertu batean gogoratu du, lehen lerroan, burua aurrera eta atzera. Aspaldi ahaztua zuen Raul gaztea berpiztu da Martaren irudimenean, eta erakargarri egin zaio. Haren gaztetako irudia buruan, senarrari begiratu eta irribarre egin dio. Raulek begiak txikituta ditu, eta ezin izan dio barreari eutzi. Barrez lehertu dira biak, elkarri begira, aspaldiko partez. Halako batean hego-haize ufada batek dantzan jarri du, haien buruen gainean zintzilik dagoen jaka beltza. Martari, bapatean, gaztetxe bateko okupazio bandera iruditu zaio. Lurralde berria okupatu balu bezala sentitu da. Hurrengo goizean, ibuprofeno pastilla uraren laguntzaz irensten duen une berean, egoitzen gelako atea entzun du Martak. Gantzontzilotan eta berritxarraken kamiseta jantzita agertu da semea. Ez du dabil praka bakeroen bila, baina ez du ezer galdetu. Balkoira irten eta eskegita dauden arropen artean arakatzen ibili da. Gero berriz bueltatu da gelara, gozaldu gabe. Zer egin duzu harriarekin, galdetu dio senarrak ahopeka, esnatu eta gutxira. Gordeta daukat. Bueltatuko diogu, gelako lurrera bota dezaket, ara jauzi dela pentsa dezan. Bueltatu, ez da pentsatu ere. Aspaldian ez dut alako hasixa erre. Hurrengo egunetan, gauero, unai lokartu ondoren eta egoitz agertu aurretik, balkoira irten dira Marta eta Raul. Etan kanuto bat erre, oraindik eskegita jarraitzen duen jaka beltzaren ondoan. Eguneko momenturik onena da. Kezka guztiak egandoaz, eta bapatean ardura bakarra plazera sentitzea da. Gazteago sentitzen da Marta, eta Raul ere gazteago ikusten du. Eta gustuko du sabelean sentitzen duen kilikili hori. Gaztetan bihurrikeriaren bat egitean sentitzen zuen berbera. 7 egun iraundie karameluak, eta bapatean hasiz gehiago lortzea hil edo biziko kontua bihurtu da Raul eta Martarentzat. Klasean dagoela aprobetxatuta egoitzen gela arakatu du Raulek. Zerbait aurkitu duzu galdetu dio Martak urduri. Ez, garbi dago, erantzun dio Raulek, polizia baterantzera. Neska hori da. Zer? Uste dut zure semeak nahiko droga duela maiteminduta egotearekin. Ez da egia izango. Porroak utziko zituen, galdetu du kezkatik Raulek. Ez dakipa. Martak Rauli sorpresa ematea erabaki du. Hurrengo astean, 17 urte beteko dira eskondu zirenetik.
Afari berezi bat prestatuko dio, eta egun horretarako hasixa lortuko du. Silbiak lortuko dio, nobia gaztearen bitartez. Badaki erretzen duela eta. Raulek urteurrena gogoratuko duen ez daukarki, baina susmoa du BBK Liverako sarrerak oparituko dizkiola aurten urteurrena ospatzeko. Heldu da eguna, larunbata da. Goizean esnatzean ez diote elkarri ezer esan. Arratzaldean eskondu ziren, eta urtero arratzaldera arte itxaroten dute elkar zoriontzeko. Beraz, Raul etxean agertu ate ezingo du jakin urteurrena gogoratu duen ala ez. Gaurko gaua berezia izatea nahi du Martak, eta benetan izango da berezia, biak bakarrik izango baitira etxean. Unaik amonaren etxean egingo du lo, eta egoitzek lagun baten herrira doala esan die jaietara, eta haren etxean egingo dutela lo. Martak badaki gezurra dela, ezagutu duen neskarekin igaroko duela nonbaiten gaua, baina sekulako lasaitua hartu du bakarrik egongo direla jakitean. Bai, gaur larruzko prakak jantziko ditu, eta gaurko egunak bere berpizkundearen hasiera suposatuko du. Prest dago praka hoiekin kobetamendira igotzeko, eta beltzez jantzitako gazteen artean galtzeko. Kostata jantzi ditu, orduan baino asko estuago geratzen baitzaizkio, eta duten ganbara atzak entzeko balkoira irten da, galtzak jantzita. Han, oraindik zintzilik dagoen jakari begira, nobioak zirenean Rauli larruzko praka haiek zenbat gustatzen zitzaizkion gogoratu du. Soro baten moduan jartzen zela. Gaur ere berotuko da, aspaldiko partez. Gainera, afaltzen daudenean beti mototz batean bilduta daraman ilea askatu egingo duela erabaki du. Gaur Raulek ez du 51 urteko farmazeutikoa ikusi behar bere begien aurrean. Marta gaztea baizik. Marta erakargarri eta sexia. Bi gazte izango dira gaur. Hasixa erretzen, barrez lehertzen, elkarri lastan egiten, larrua jotzen. Mahaia prest, afaria prest, larruzko praketako poltsiko batean sartu du hasixa Martak Raul etxera sartu baino minutu bat lehenago. Sartu eta berehala, Raulek musua eman dio Espainetan. Aspaldian ez zuen egiten. Zorionak esan dio gero. Eta Marta lasaitu da. Raulek urteurrena gogoratu du. Afari berezia prestatu dut esan dio Martak urduri. Mahaia egongelan prestatuta ikustean berriz eman dio musu Raulek. Oraindik ez dio ezer esan prakei buruz. Agian melena askatzen duenean. Sorpresa bat du zuretzat esan dio Martak afaldu bitartean. Bere asmoa, postrera heltzean, aulkitik jeiki, melena askatu, eta poltsikoan duen hasixa ateratzea da. Neuk ere badut zuretzat, esan dio Raulek. Ez dute egoitzi buruz hitz egin, ez da unairi buruz, eta une batez Martari iruditu zaio ez dutela jakingo zertaz hitz egin. Gamba brotxetak ezin hobeak zeudela esan dio Raulek eskuak zapiarekin garpitu bitartean, eta izokin alabetik ateratzean luze bat bota du. Lehenengo zitan baleude bezala urduri daude, zer esan jakin gabe. Bukatzen daudela postrea zerbitzatu du Martak, txanpainez egindako bi sorpete. Eta berriz aulkian eseri beharrean Raulen albora inguratu da. Gerria haren begien aurrean jarri du metro eskasera, Raulek behingoz prakak ezagutu ditzan, Raulek behingoz erreakzionatu dezan. Eta lortu duela iruditu zaio halako batean, Raulek praketara begiratu baitio, eta gerturatzeko eskatu. Etorri ona esan dio, eta Marta sensualki gerturatu da harengana. Raulengandik zentimetro gutxira dagoenean, besoak altxatu ditu melena askatzeko asmoarekin, eta une horretan Raulek paperean bildutako opari bat eskaini dio. Tori. Ilea askatzen hasia zegoen, baina berriz bildu du motoz batean. Eta besoak jaitsi ditu oparia irekitzeko. CD bat da. Portada BBK Lifeko kartelaren kolorezko fotokopia bat da. Barruan sarrera bat aurkituko duela pentsatu du, baina barruan CD bat dago. Zer iruditzen? Hor dituzu denak. BBK Lifera horten etorriko diren talde guztiak grabatuta. Etxean goxo-goxo gozatu ditzazun. Inolako mendira igo beharrik gabe. Zapatak lokatzez zikindu gabe. Eta hotzik pasatu gabe. Den-dena grabatu dizkizu. The Cure, Radiohead, King. Marta CD-ari begira dago. Burua jaikitzeko ausardiarek ez balu bezala. Eta gainera gure garaiko beste batzuk ere grabatu dizkitzut. Eta ume baten moduan emozioz beterik CD-an idatzitako taldeen izenak irakurtzen hasi da.
Fugazi, Faith No More, Soundgarden, Living Colour, Red Hot Chili Peppers, The Who, The Jam, Bad Brains, Jingo de Lunch. Martak marmarra baino ez du entzuten. Farmazia jendez betetzen denean entzuten duen zurrunbiloaren antzekoa. Raul kristalesko manpara baten bestaldetik hitz egiten balego bezala. Azkenean burua altzatzea lortu du eta begiradak balkoira egin dio iez. Handago, bere begien aurrean, Raulen txupa beltza zintzilik. Alde batetik bestera kulunka, urkatutako gorpu baten antzera. Astelehen goizean, egoitzek ezin izan du sinistu, nola agertu zaion berriz ere jasisa praketako poltsikoan.